kontestu horretan kokatzen da, eta kontestu azken baten guretzako gure interpretazioa da ezker abertzalearen interpretazioa orokorrean ezker abertzalea. Interpretazioan ikusten dugu erreforma instituzionalak amaitzen doazela. Hau da, eine doazela. Bakarrik faltatzen zen Bertoko eta Nafarroako estatutua, bananduta zegoelako. Orduan, esan gendun, gogoratzen az, egin gendula autobusetan kargu politiko, kargu instituzioko karguak kartzeletara bidai bat, beste autobusetan. Eta Nafarroatik edo hortik pasatuk eran, edo Erriojatik, ez dakit nor, orduen debekatu egin jozkuen Guardia Zibilak eta hori. Eta orduen batzar bat egin duen asamblada ikeragarrizko handi bat, Bianan egin duen. Eta kanpuan, Eta orduen azaldu zen ideia bat, batzar bat, nazio mailakoa. Eta orduen, berbagin ondoren, izendatu genuen egun bat Iruñako Plaza de Torosean, justuan, Sarraskiri zen lekuan, Germanen ondorio hori ikarri zuenak, antxe bertan egiteko hau. Eta ideia zen, azkenien, bertan egitea, erreforma instituzionalak ja amaitzear egon zielako, eta hau ezin genuelako gauzak holan utzi. Hor, 60 plaza horretan Iruñan, 17an deitu gendun hortarako, deitu zen, ezker abertzaletik, eta orduen han ezin genuen sartu ze Iruña okupatuta guzti zegoen zen. Ekainean 17an, 1919an. Eta orduan, segidan, alternatiba moduan jarri genduen, esan genduen, joan gaitezan Altsasure. Berehala enteratu ziren eta Altsasu ere okupata, baina zeharo okupata. Eta orduen bertan komentatu genuen, danon artien eta abisoa pasatu zen, eta herrialde bakoitzien leku batetan egiteko batzarrak, urrengo egunetan. Holan egin zen, eta Bizkaian esate baterako, ingedun Arrigorriagako udaletxian. Eta beste batzuk, ez dakit Zauzen, ez dakit nor, bakoitza beren lekuan. Eta hor, onartu ziren punto minimo batzuk, eta bai ideia bai estatuto bat egiteko. Punto minimo hoien artien sartzen zen, hor parte hartzeko esate baterako, tal kargu publikoak, edozein instituzioko kargu publikoak, ezta? Zinegotzetik hasike, senatore edo denadalako. Eta gero bertan parte hartzeko ere eragile sozialak. Bai kultura, bai langileri, bai musikalari, bai danatarik. Ekologiko, antinuklear, biziri zegoen. Eta, hau da, nahazte bat, eta onartu zen formula kontrapotere moduan. Baina era berien potere bat. Kontrapotere instituzioak egiten ari zen, eta ja amaitzear zegoen formula horretara, guk gauza bateratu bat egiteko, nazio mailan, hor planteatzen ziren ideiak bentzet, ziren, kasen alternatibatik zetorren punto minimo horietatik, baina zabaldute. Era berien estatutua ere planteatu zen
azken baten hildo horretatik, baina, evidentemente, autodeterminazioa ikusita. Eta hori idatzi izan, eta, bueno, hortik daukat, etxian daukat ganera, eta ponentzi batzuk egin ziren. Hor gero, segidan, arratzaldien, bazar hau goizean egin zen, herrialde bakoitzean, eta gero zarautzen, batu ginen, hainbeste jente. Eta hor, 33 ordezkari, komite moduan, provisional moduan, izendatu zen. Eta hor, herrialde bakoitzeko personak eta guzti, izendatuta.